barrenak enduko zebestela. Bai. Bertzi, Iker. Kablea konektatu. Kablea. Ja wifi-ek eskatu gintuzket? Wifi-ek enduzezakeu ja? Utzi, beak hartuko kablea wifi-a, osea, utzi biagola. Egun hon daizuela guztioi bai, iritsi da ostirala, iritsi da wifi-a guk saio hasi, bueno, wifi ez interneta, behar bezala guk saio hasi, baino segundo batzuk lehenago eta hementxe gara zuekin. Gaur ere bigarren kafea Durangoko azokatik eta zuzenean egiteko prest eta moduan. Diotenez gaur izango da egun handiena Durangoko azokan. Zaila izaten da hori iragartzea, baina zurrumurru asko entzun ditugu egunotan. Atzokoa, asteazkenekoa, baino egun lasaiagoa izan zen, bai jendetza eta baita salmenta aldetik ere noski. Gaur, jende gehiago espero dutela esan digute, erakusmaietako nahi. Eguraldiak laguntzen dugu behintzat, eta momentuz nahiko ondo dago. Beraz, utzi aterkiak eta berokeko hemen berokian utz pixka ere egiten du. Esango nuke zero, ez hotz eta ez bero. Gaur aurkeztuko du Izarok 0 de enero ordu batetan irudienean. 30 minutuko ikusentzunezko obra egin du diskoaren aurkezpen multimedia bezala jaioko den honekin. Diskoaren tracklista da obraren aria. Iraupen aldetik, irauperan aldaketa txiki batzuekin barkatu, eta zauriak isteko ariketa izan omen da. Begira, eire taldeko eirena eta eiresak zauriren bat bistan aurkeztuko dute gaur ahotsenean ordu batak eta 20. Aukera paregabea, talde gaztea ezagutzeko. Zauriek zaila egiten dute gaur mugan taldeak aurrera ezaren alde batera disko aurkeztuko du. Kontzertua ordubietan izango da, beraz badakizu plan ezin dira. Eguerdi aldera etorri, azokan erosketak egin, kontzertura joan eta gero bazkaltzera. Eta gaztea bazara, Landako ikastetxean bazkaldu dezakezu. Gazte eztanda bazkaria eta bingo musikatuak antolatu baititu. Bazkaldu, norberak bere horitartekoa edo jateko ekarriz, edo eta bazkaritarako aukeren artean hautatuz egin da. Gu ez gaude hain gazte, agian bazkari eta bingora joan ordez, Garbine Larrearen Sendabelarrek dakitena liburuaren aurkezpenera joan beharko dugu. Jakoba Errekondoren 2024ko ilargiaren egutegiaren aurkezpenaren dago. Ohidoen modura, ilargiak lanarengan eta beste hainbat esparruetan duen eragina azalduko du. Inigoren ahotsa bakarrik entzuten dago. Joder. Askotan ez dago
Eta gaur 2022ko sormen beka dan lehiaketaren irabazleak Jonander Urrestik bekaren emaitza aurkeztuko du. Eukaliptus aurre estreinaldia izango da. Arratsaldeko 5:00 eszenatokian. Testuak Nerea Ibarzabal, Jonander Urresti, Matxalen de Pedro eta Beñat Urrutiarenak dira. Zuzendaritza eta dramaturgia aldiz, Matxalen de Pedro eta Jonander Urrestirenak. Eta interpreteak, Jonander Urresti bera eta Beñat Urrutia izango dira. Hauxe, kontatu dutena. Hau ez da baso bat. Hemen lurra karratua da. Hemen, ilarak osatzen doguz. Hemen, gatxa da gauzak sustraitik mo. Hemen eta hor, eta han. Hau monolaborantza da, gure bizi eredua. Paisaian islatua. Eukaliptus esatea etekin esatea da. Eukaliptus esatea errekin esatea da. Eukaliptus esatea berrekin esatea da. Eukaliptus esatea guta zaritzea da. Eroan nazazu basora, eta esango deutxut norena dan, eta zer aziko dan gu falta garenean. Eta zuk? Zer zutzen zaitu? Amestu du gizonak zurekin, soilik zurekin. Eta gaurko aurkezpenerako protagonista batzuk gurean izango dira. Lider Hernandez bere lehen liburu argitaratuko du. Izotz ura eta galdera asko egin beharko dizkiogu. Felix Arrietak Zaintzaren Ariak liburua argitaratu zuen duela hilabete batzuk, hain presente dagoen zaintzaren gaia jorratzeko. Zer da zaintza? Zeinek zaintzen gaitu? Eta zein zaintzen dugu guk? Eta Irati Goikoetxeak nor aurkeztuko digu. Bereziki nerabei zuzendutako eta besteak beste nortasuna, aniztasuna edo elkarbizitza ardatz dituen eleberri ilustratua da. Hori bai, abisatu digu, erantzunak baino, galderak eskaini nahi dizkigula. Eta musika asko hasteari amaiera emateko. Nogendarrak datoz, txoritxo batek esan digu oso pozik daudela, Otxeneako kontzertuan jende ugari bildu baitzuten, Aben Zirkel diskoa sinatu eta sinatu ari dira. Silitia taldea ezagutzeko aukera izango dugu, lehenengo kafe hartuko dugu beraiekin eta amua botako diegu gure ohiko laboratian bigarren hartzeko. Jokin Pinatxo etorriko da gurera. Agian, apika, behar bat, Durangoko azokako partaideen artean, txaketa eta beroki dotorenak dituen artista. Dabadaban egindako zuzeneko bat diskora ekarri du aurtengoan artista gazteak. Josiak gure izara eta bularra izateko nahi da behar dudan oro beldur banaiz azkarregi joan da dena galtzeko noiz bihurtu da maitasuna tabu aizeak eramoaden dituen itzori. Baina hasi aurretik ezin aipatu gabe utzi gaur 25 urte direla Aitor Zabaleta hil zutenetik. Ricardo Guerra Atletico Madrideko ultrak hil zuen Zabaleta, labankadaz Vicente Calderon zelaiaren inguruan. 28 urte zituen Zabaletak eta Andoaingo Izar Peñak antolatutako bidaia batean UEFako final 8renetako partida ikusteko Madrilera joan zen lagunekin. Manifestazioa egingo dute gaur Donostian, bultzada txuri-urdina Peñak deituta. 7:00 Donostiako bulebarrean, Zabaletaren omenez eta faxismoaren aurka. Batek berriz bombardatu dutela Irak eta Tuluzen poliziak hilduela magrebiar bat eta Madrilen fasistek Aitor Zabaleta euskalduna dena eta gorron nire tekatetik sentikortasunik ez hortasunean lakata pena eta gorron nire tekatetik.
Laizter irekiko ditu ateak Durangoko azokak eta gaurkoan ere kontatuko dizuegu ea zenbat pertsona etorriko diren lehenengo ordutik. Asteko moduan gara, ezta? Ea gaur egun ditxosozko galdera azten, Eta bide batez, zuek ere kontatu, zein da Durangoko azokarekin duzuen lehen oroitzapena? Eta atzo egin zenuten bezala, mesedez gogorarazi gure txatean galdera hori egitea ahazten bazaigu. Asteko moduan gara orduan, bigarren kafea beste behin Durangoko azokatik. Ea gaur, behingoz erosketak egiten ditugun, ongi etorri fantasiaren mundura. Abenduak 8 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi, fantasiaren mundura, ongi etorri bigarren kafera, eta ongi etorri noski, naiz irratira. Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxea Orbegozo edo Anbotoko Mastinaren laguna, egunon? Lagun ez dakite, baita zuei ere. Zuekin jaun Andreok Goiuri Ezeiza Arandia edo Talamillo Sargentoaren laguna. Egunon! Eta zuekin entzule izketan ari zaizuen Inigo Asensio Elurbide Goiuri gaur bigarren kafeak, zenbagarrena du? 681. Goizak 10 eta 17 minutu Julen eta Abenduak. 8. Gu hemen 3, dagoeneko laugarren lagun bat ere batu zaigularik eta zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko prestementxe. Durangoko azokatik landakotik eguzki atera da eta guk lehenengoz dantza egin dugu. Gaurko saioak behar du, arazorik gabeko saioa. Eta tira arazoak badatoz kudeatuko ditugu azken egunetan bezala. Horixe baita sortzaileen egunez zoragarri honetan dagokiguna, gauzak konpontzea. Eta gauzak erostea eta jendearekin kafeak hartzea. Egunon guztioi ongi etorri, naiz irratian zarete bigarren kafean. Egunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu saioa eta maite duten tartean Julen Goikoetxea Orbegozo kamera jartzen ari denez Goiuri Ezeiza Arandiak abiatuko desan da bezala, ezta? Goiuri Ezeiza Arandia zein da zure maite duta? Ez dut preparatu. Bueno... Ez dut prestatu. Txandapasa egin dezaket? Ez. Bai, zuk kontatu zure maite duta eta horrela denbora edukiko dut nik pentsatzeko nire maite duta. Trampetan, Ateak zabalikta, begiak itxita dantzan, besarkada ieslari, artean kateatuta. Ez gaitzalanoak harrapatu. Ba, ni naiz oso originala izango, bueno, maite dut asko dauzkat. Maite dut Durangoko azokako afarien giro hori eta hola bapatean konturatzen zarenean norbaitek onartzen duela, jo, ba, ni pixkate umezurtz negoen eta batu nahi zuenera. Eta zezara pentsatzen zein ote da, gure hori, gure enea hori, ezta? Eta atzo gertatu zitzaigun, ez? Sortz nahasketa xelebre bat genuen, eta bat baino gehiagok sentitzen zuen agregatuaren paper horretan zegoela, baina gero saiatu ginenean afariaren ardatza zeintzen ere erabakitzen, nahiko nekeza izan zen, eta oso dut maite hori,
hori da Durango, ez? Palentinon egon eta afaltzera goaz, bega, nizuekin. Kurioso izan zen, ardatz hori erabakitzeko moduaz, irizpidea zein izan zen. Zein izan zen? Ordaintzerako garaian, bizume egiteko guztiok gure telefono zenbekia zurea zela. Da nik orainik ez dut errebisatu bizun guztiak jaso ditudan. Nik egin dizune? Nik ez, Ez diazuin, ez dizute egin. Tasmorik egiteko? Ikusiko dugu. horrela bizitza. Julen, streaming bitartez jarraitzen gaituztenek diote zerua oso polita dela, Durangoko sapaia ederra dela, baina ez zaizuli. Oraintxe bertan ez ikusteko beha nago, Zeina zure maite dute, Julen? Motx-motxean, zuk esan duzunaren bide horretatik zioan, baina ja esan duzunez, beste bat ere badut, atzo biok joan ginen, arratsaldeko 6etan Moixalen kontzertua ikustera, Plateroen gure helburua bazen, helburua asmoa bazen, garagardo batekin kontzertua ikustea, eta zer da, eta Plateroenera sartu, eta atzo esan ziguten, hemen bazegoela barra zerbitzua, eta hantxe biok, baina ikusten genuen jendea, nik ikusten genuen jendea plastikozko baso batzuetan garagardoarekin, eta esaten, numaitetik atera dute ba, eta etorri zitzaidan burura, hor, bada, Plateroena kanpoan urrezko lingoteak saltzen ari diren txosna bat, eta han, urrezko lingotez aparte garagardoa ere badago. Eta han txertu genituen, eta horixe, nire maite duta. Urrezkoak taloak dira entzule, konturatu espazarete, edo gure barne kodigo hauek ulertzen ezpaituzue. Sargento Talamillorena eta Anbotoko Mastinarena beste batean kontatuko dizkizu, akaso. Goiuri Zeizarandia demora eman alizu zure maite duta pentsatzeko. Ez, egunero daukot maite duta, eta gaur nago... Nik bi maite dut ditut. Beraz, nerea kontatuko dizut. Venga. Maite dut, eta ez da sortzaile hemen aurrean dagoenean, musikari batek kantu bati ematen dionean, eta sortzen duenean maitasuna tabu bezalako, horrelako lan berezi baten aukera bigarren bertsio hori, eta benetan ederra iruditzen zait, baina tira, artista hemen daukagularik eta maite dut akaso berak prestatuko zuela aintzat hartuta edo konfiantza horrekin agurtuko dugu. Jokin Pinatxo edo Janus Lester, egunon? Egunon. Zer modu zaude? Ongita zuek? Ondo esan beharko, atzoko afariaren osteko, goizarekin, baina fresko gaude. Ona. Bai. Atzo Jokin kezkauta zegoen, gaur goizean gogoratu edo garaiz esnatuko ote zen, txiste eta gauzi egin genioen, ez zaitzala loak harrapatu, eta ematen dute abestiek horretarako aukera, eta mentxik abiltza euren zuzenekoarekin, baino, ontan sartu horretik, eta Durangoko giroan murgildo horretik. Jokin, zure maite duta balduzu, balduzu maite duzun zerbait aipatzeko? Ekarri dut, pentsatuta, nire maite duta delako gauza bat, egunotan atentzia deitu didana, eta da, onat, goizero iristen garenean, batzuk, 9:30, 10 tarte hortan, maite dut pila bat, egunerokotasunen edo sareetan ikusten dituzun artista guztiak modu idealizatuan, onat etorri eta ikustea denak esnatu berritan, kriston begizuloekin, eta aupa, egunon horiek maite ditut pila bat, azkenean bada modu bat ere bai Durango, pixkat behar bada kontzertuetan edo sarez ikusten dituzun artista hauek humanizatzeko pixkat, eta hori ere bai maite dut pila bat. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu. Zuzenean hasiko gara Jokin Pinatxorekin, esanez, ze ederra egin duzuen hau. Lan osoa, baino bereziki aizezko, sokazko instrumentuekin egin duzuen maitasuna taburen moldaketa hau. Oso gauza berezia sortu duzu, eta oso gauza berezia izan da emaitza, ez? Hori askotan, ez, bururatzen zaizunean, kantu honekin hau egingo dugu, inork ez daki oso ondo zer gertatuko den, eta gertatu dena ederra gertatu da. Guztiz, bai egia da ibili ginela hainbat aukera edo pentsatzen, ze maitasuna tabu guretzat bai izan da beti abesti oso garrantzitsua, eta nik bai egia da aspalditik egin nahi nuela sokeko instrumentuekin bertsio bat, bai arriskatua irutzen zitzaigulako, nahiko garbi genulako nuela ere bai soken arregloa, eta bazen pixkat arriskatua hori egitea, eta azkenean elkartu ginen Maiekin, Mikelekin, Juanekin eta Anerekin, eta beraiek ere lagundu ziguten, kriston laguntza eman ziguten, eta nik uste dut emaitzakin ni behintzat oso gustora gelditu naiz, eta lasai behintzat ere bai. Maili Arana, Mikel Ibañez, Ane Agirre eta Juan M. horiexek aipatu dituzun, soka laukotea osatu dutenak. Hau izan da apostu bat, baina lan hontan, birrasmatze honetan, beste hainbat esparru ere jorratu dituzue. Kantu batzuk aukeratu, 5 kantu esango dugu daudela, sartu irten horiekin lotuta,
hor ere bada, ez? Baea pasa beharra, erabaki beharra, zuzeneko batera eramatea, zuzeneko berezi batera, hau ez da ohiko zuzenekoaren formatoa. Bueno, hori guztia bada, ez, burua uste bat, eta ez da egin nolakoa izan den, eta nolakoa izan den batez ere kantuak aukeratu, eta batez ere kantuak kanpoan ustea. Bai, zailagoa izan da kantak kanpoan ustea aukeratzea baino, ez? Aukeratu nituen nahiko naturalki abesti batzuk, eta batzuk kanpoan ustea zailagoa izan da, baina, bueno, nik uste dut oinarritu naizela pixkat bideo hontan bereziak izan diren, edo pila bat transmititu diaten abesti hoitan, ze, bueno, sartu bada introa egin dioguna zuzeneko honi, hasteko zuzenean ez gaitzara loak harrapatukin ez, delako behar bada bai gure diskaren kontzeptua eta baita urtengo ideiaren guztiaren laburpena. Gero kriston ilusio egiten zidan aspaldi idatzitako abesti bat Joseba Irazokirekin jotzea, geure mundutan askorentzat abesti berria dena, baina niretzat duela 6 urte idatzitako abesti bat da, gaina lehen aldiz jo nuenean eta Joseba utzi zizkidan bere gitarrak, bere ampliak, bere 300 pedalak, eta berarekin berriro egitea kristona izan zen. Gero maitasuna eta ezin nuen kanpoan utzi, eta zu argitan egin ere nun hor kriston burruka barruan, gainera Gartxot bezalako pertsona marabila bat nahi nuen lan hontan ere gurekin egotea. Eta pixkat hola izan zen, ez? Bihotzetik ateratako hoiek aukeratu eta hortxe izlatu. Norbaitek geure mundutan entzuten ari ganen Joseba Irazokirekin egin duzun kolaborazio hau, bezalako kantu bat idazten duenean, esperantza dauka urteetan zehar kantuak bigentzia galduko duela, kantua zahartu egingo dela, hori seinalona bailitz izango litzateketa, baina zoritxarrez geure mundutan gaur abesten duzu eta atzo konposatu izan bazenu bezala entzuten du entzuleak, ez? Bai, bueno, uste dut delako abesti bat, urteetan ere nerekin etorri izan den abesti bat delako, ez? Manu Gaioganak egin zion ikaragarrizko letra abesti honi, nik uste dut ere hartu genion melodia, hartu genion sentimendua hitzak adierazteko garaian nahiko barrutik atera zela, orduan bai bada urteotan beti alboan izan dudan abesti bat, eta orain ere musikari gehiokin, gainera musikariak dituan inguruan Joseba gehitu, eta hori ematen du abesti berri bat dela, beste arnaz bat eman diogu, eta hortxe dago. Tabadaban grabatutako lana da, zuzenean Iker Lauroba izan zen bertan teknikari lanetan, zuzeneko teknikari lanetan, ohiko Janus Lestertarrak eta hainbat artista gonbidatu. Aipatu dugu Joseba Irazoki, aipatu dugu Soka laukote hori, laizer entzungo dugu Gartxotun zain bera zu argitan, ez dakit norbait kanpoan uzten ari ote garen? Espero dut ez, nik horiek ditut buruan, así que, bai izan genuen garbi, ez gaitzara loak harrapatu egingo genula guk, bazelako gure abestia eta gure kontzeptuaren parte, eta beste hiruetan deitu genien musikari eta gaina pertsona eder horiei, eta oso eskertuta beraiekin. Lehenengo momentuan sartzen denean sintetizagailu bat dela dirudi, ondoren trompeta bat dela pentsatzen hasten da entzulea. Lan handia eman diozue trompetari disko honetan, eta batez ere haren tesituraren muga agudoetan lan egiteko estutu duzue. Beti estutzen dugu, gaina, Julen da kriston marabillaz delako pertsona bat, gainera beti nahiko irekia gauzak probatzera, gainera faiatzera ere ez horrela ikasten delako, eta ipinen probatzen ez, nola probatu gitarrarekin, tromboiarekin, trompetarekin, sartu genion sordina trompetari, eta hoxe kontzeptua zen reverb askorekin sartzea, eta ez egotea oso garbi zertzen, eta introri egitea. Egun hauetan barreren bat egin dugu, hantxe estandean gertu gara, pare-parean ondondoan gara Janus Lester eta Molatu Produkzioko estandean gabiltzan Janira Arantzabe, Ander Zubillaga, Marina Landa, Aria Proiektukoa eta bar, eta baita ni neu ere, eta lehengo batean hurbildu zen norbait eta nik entzun nuen soilik nola Jokin ari zen taltzen. Bueno, ni Jokin Pinatxo naiz, lehen saksua jotzen nuen eta zera bazirudien saksuari adikzioa kentzen ari den pertsona baten testigantza, ezta? Eta barre batzuk egin genituen, baina egia da barretik garatago emantzidala ulertzeko badagoela, ez? Zuzeneko lan honetan, ate bira kariak honetan, nolabait Janus Lesterren esentziarekin ere bat egiten duen asmo bat, ez? Dualidade hori, alde ilunetara jotzeko gogo hori, eta tira, garaziz naholarean zegoela,
haren azalpenetan entzun nuen bazegoela, ez? Nolabait, bueno, Janus Lesterren beste aurpegi hori irakusteko gogoa, ez? Bai, beti biligara pixkat bi aurpegi horiekin jolasten, ez? Lehenengo diskan bertan ere ez getzaloak harrapatun, jokatu nahi izan genuen pixkat horrekin, behar bada ez hain alaiak diren letrak, sortu eta horri musika alaia jarri, eta batzuk uste dute gure abesti batzuk direla super alaiak, baina gero letra irakurrita ez dira hain alaiak, eta hori egin genuen lehenengo diskan letrekin, eta bigarren hontan eraman dugu musikara ez, melodiara, instrumentalizazioara, beti ere bi aurpegi horiekin jokatzeko. Jendeak pentsatuko du, bueno, bide batez egunero egiten du hau, hementxe da, Durangoko azokaren ate irekiera, streamingez jarraitzen gaituzuenok, ikus dezakezue, jendetza nola ari den sartzen, guzti hoi egunon eta ongi etorri, Durangoko azokara landako gunera ederki dabiltza hemen, jendea eta jendea gurean. Bueno, izan da dia gaur salmentarako egun ona eta egun haundia, baina esan behar nizun, Jokin, zuzenekoa prentsatzerakoan orain aukera asko sortzen dira, zuzeneko honen disko edo formatu berri honen biak nastuta egongote den aukerarik zuzenean hemendik ere entzuteko. Ez dakit dagoeneko zuzenekoren bat egon den disko grabatu duzuenetik eta akaso entzuleak badaki zer egiten ari zareten, baina jakin nahi nukenik. Ez dizut dena kontatuko, bai emango diogula bueltatxo bat orain eskaintzen ari garen zuzeneko honi, eta behar bada pixkat epe hau izan daiteke pistatxo bat edo ez, nondik botako ditugun abesti batzuk, kontzeptu batzuk, lotura batzuk, horrelako gauzak. Ez dugu kontzerturik egin, hau atera dugunetik, justo atera genuen egunean Orioko festetan egon ginen, baina orain azteko kontzertua eskaini genuen, eta ez dizut txibatuko, hola, eskusatxo bat izango duzulako ez, etortzeko kontzertutara, sentzia. Gauzat esan baizut, bestela ere joango ginateken, baina onartzen dute hartu duzun erabakia. Jokin Pinatxo, hemen bizi gara, Durangoko azokan artista gehiagore badatoz, baina badaukagu galdera bat egiteko egia dago, Juri, egia da. Beti azten zaigu galdera eta gaur ez dago Indioker txatean gogorarazteko, baino oso ondo Inigo, konturatu zara. Zein da Durangoko azokarekin duzun lehen oroitzapena? Etortzen nintzela oso txikit, ez da oso oroitzapen garbia, baina gurasoak beti etorri izan ditez edo bitan, eta kriston oroitzapena dut, nola azoka guztitan joaten ginen, gainera nerama irakurle sutsua da, eta ibiltzen ginen pila bat liburuak eta ikusten, eta oroitzapena dut, nire burua etzun ematen alturagatik liburuak ikusteko, eta nola ibiltzen nintzen eskua liburu guztien gainetik pasatzen, eta ikusten liburu batzuk gogorragoak, beste batzuk suabeagoak, eta hori da, nik uste dut Durangokin dudan lehenengo oroitzapena. Ze polita, hola bai. Aizue, bateak zabaldu ditu Durangok eguzkia zeruan, hotza giroan, eguzkia zeruan zegoen, oraintxe lainotzen ari dela esango nuke, baina hotza batez ere nabari da, ateak zabaldu dituzten honetan, eta guk goxotasunean jarraitu beharko dugu, baina Jokin Pinatxok, joan marko du estanera, Jokin, ze gaur, jende asko sartzen ari da hemen, uste dute, gaur berriz ere asteazkenaren giroko salmente aguna izango dela, eta ala balin bada ez da hauza txarra, ez da zemuz gauzak, txukun xamar. Ongi, nahiko sorpresa desente izan dugu, ez genuen horrelako jendetza espero, eta egia esan oso konten. Jokin Pinatxo, zoaz estanderak gero ikusiko dugu elkar, eskerrik asko gaur ere gure horbiltzegatik, eta zuzeneko horretarako gordeta dauzkazuen sorpresak bizitzeko gogoz, egongo gara bitartean. Ederki, mil esker. Zaindu izan ondo, agur! Galdetu gabe erantzun ez da nahikoa, baino bazatoz bertsio askoen aldatu ni ere bai, bat gehiago egunero pixka bat aztu igande hontan bizi osorako. Edozen lekutan galtzen duzu harima, gorputz guztietan zauriren bat bistan. Edozen lekutan zauriren bat bistan, gorputz guztietan galtzen duzu harima.
Goizeko 10:35 hementxe gara Durangoko azokako gunean lagunak agurtu eta lagunak etorri zer esango dizuegu, denak dira lagunak hemen maira hurbiltzen zaizkigunak edo gehientsunak behintzat, baita lagunak hemen erostera datozenak, beraz, egia esan hemen gustora eta giro ezin hobean gaude, naiz eta fresko egiten duen, Goiuri? Fresko egiten du, baino esango nuke, zuk aipatu duzu, asteazkeneko mailako salmentak egongo direla, nik esango nuke gehiago. Orain iruditu zait, aurreko egunetan, baino jende dexente gehiago sartu dela orain 10:00 Landakoko azoka irekiera honetan, baino ez dakit. Pentsatzen dut baiet, hori gero Gerediagako galdetuko diegu ea daturik badute, baino gaurko egunak potentea dirudi. Ala bedi, egia esan hortarako etortzen gara azokara sortzaileek, gu sortzaileen lana kontatzera, hemen irratian aritu eta sorkuntzan ere gabiltzanok, denetara sortzailei galdetzera eta zerbait saltzen badu ere, hobeto. Eta segituan gure hurrengo gonbidatu aurkeztu behar dizuegu, prest ikusten dugu, esnatuta ikusten dugu, gozalduta eta tira, segituan aurkeztuko dizuegu. Esan zerk mantentzen zaituen hemen. Esan zerk mantentzen zaituen hemen. Esan zerk. Hemen txatean hasi dira bai bikain zemoloia molatu hori bai dio Jon Lizek. Postal kolizionisten diska baldortzeko master bat egin behar da. Batzurrit bat igo nuen, ondo asko esplikatzen Jon Liz, zer egin behar zen, ez da zer egin behar, etorri eta eraman, gero guk egingo du gainontzeko guztia. Nahi baduzu bat, botako dugu, posta arruntez zure etxeraino Jon Liz, etorri gabe ere. Mantentzen zaituen Emaio bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Si me das a elegir entre tú y la riqueza, con esa grandeza que lleva consigo, ay amor, me quedo contigo. Si me das a elegir. Ese momento polilla. Y la gloria, pa' que hable la historia de mí por los siglos, ay amor, me quedo contigo. Pues me he enamorado. Nola jakiten da lagun bat galdu dugula. Aldakigu noiz eta zer ordutan uzten diogun lagun izateari. Ze bihurtzen gara lagunak ez garenean. Ze bete behar erantzukizun eta eskakizun desberdin hartzen ditugu. Bikote zentrista den gizarte honetan, zaila da ulertzea, intimitatea, zentraltasuna, egunerokotasuna eta proiektu komuna lagunen harremanak deskribatzeko ere erabili daitezkeela. Soy muy feliz. Saioa eta Marak aspaldi utzi zioten elkar ikusteari, bere bidea egin du bakoitzak. Batak musika alde batera utzi du, eta beste aldiz guztiz murgilduta dabil fokupean. Baina sateliteen rotazioaren modura bizitzak urrundu eta gerturatu egiten gaitu, eta lagun bin baten heriotza bada hurbiltzeko nahiko arrazoi. Gaztetasunetik heldutasunera bidaia, gaztetxeen ekosistema, errutinak, heriotzak, doluak, guztia musikaren inguruan eraikia. Lide Hernandoren lehen liburua da Izotzura, baina ez da azkena izango. Ay amor, me quedo contigo. Si me das a elegir. Eta liburuari sarraski egiteko hementxe dugu, Lide, egunon? Egunon. Inigo, galderaren bat baduzu liderentzat? Badut galdera bat liderentzat, lehen ere arestian sarreran aipatu dugu, sargento talamillo ez lasai broma bat da, ez dizu horregatik galdeteko, baina badago hemen galdera bat sortzaile guzti egiten ari garena eta batzutan ahaztu egiten zaiguna horregatik de garrantzitsua lehenbailen egitea. Zein da Durangoko azokaren zure lehen oroitzapena?
Nire lehen oroitzapena da, ezin nuela jun, gurasoek beti erabakitzen zutelako zubi hontan eskiatzea jutea. Eta ni jun nahi nuen. Nire lagun guztia juten ziren, eta ni beti inbidiaz, eskiatzera polita da, baina nire gurasoak beti zijoazten eskiatzea orduan, pixkan monotema. Eskia beti dago zerbaitekin talkan, ez? Tolosarrontzako esaterako inauterikin talkan, eta tolosarrak bi modutara banatzen dira. Tolosarrak eta inauteritan eskiatzera joaten direnek. Begira, iesi agian, ez? Galderak egin beharrean, nik esaldiak hartu ditut liburutik, eta esaldiak aipatuko dizkizut, horrela musikariekin egiten dugun sarraskien antzera, eta zu musikari ere zaren einean, esaldiak hartu ditut, eta esaldi horien inguruan hausnartzea edo erantzunak ematea gustatuko litzaidake. Lehenengo esaldia. Aitarekin izandako intimitate momentu bakar horretan, xakearen arauak ez ezik, beste zerbait ere ikasi zuen Marak, ingurua analizatzen. Oraintxe bertan, goizeko 10 eta 50 diren honetan, ingurua analizatu beharko bazenu, edo Durangoko azoka analizatu beharko bazenu kontzeptu gisa, nola deskribatuko zenuke? Ikuste ditut behoi asko. Ara eta ona mugitzen, pixkat jakin gabe ze mugimenduin. Eta gero badaude gutxi batzuk edo errege eta erreginak dienak, alfilen bat edo beste, hor zeharka mugitzen. Egun hauetan dana dalako irribarrea eta buen rollismoa, baina gero ez da beti horrela izaten, orduan, bakoitza bere papera jokatzen du, esango genuke. Mara eta saioa banatu daitezke lehenengoa erregina eta bigarrena peoi gisa? Esango nuke ezetz, baliteke igual aparentziaz olakoak izatea. Baina, de hecho, esango nuke behaien bizitzan zehar, behaien rolak guztiz ez, opuestoa izatera pasatzen direla ez, txikitan agian bata da erreginago bestea baino, eta helduak direnean agian pixkat aldatzen dira paperak. Beste esaldi bat. Harritzen du zenbateraino aldateken abesteko modua 15 urtetan. Eta esaldi honekin galdetu nahi nizuke, gaur idazle gisa etorri zara ona, baina liburu honek badu asko musikatik, musika du ardatz eta abeslari zaren ez. Esaldi hau autobiografikoa da? Bai, zeren, bai dago gogoeta bat egin dudana, ez? Nik oso gutxitan entzuten dut nire lehenbiziko lanen bat edo, lotxa handia ematen didalako, ez? Baina entzun izan dudanetan edo jarri didatenean maketako zerbait, hostia, azteko ahotsa ze agudoa dan, duela 8 urte, eta gero ze seguridade gutxikin abesten nuen, eta garaien uste nuenean zela, superondo egin nuela. Aipatzen dira liburuan abesti asko, artista desberdin asko, eta badago esaldi bat dena Sutagar, Eskorbuto eta Lapoia etzen zerbait entzuten zenula esateak errepresaliak eragin zitzakeen. Edo hori usten du behintzat. Hori ere sentitu izan duzu noizbait? Nik ez. Ez da sentimendu bat neria. Hori jarri nuen Mararen pentsamenduan edo uste nuelako bere pertsonaiari bai pegatzen ziola hori sentitzeak, ez? Esateak garai batean 15-16 urtekin entzuten zenula Beyoncé edo Britney Spears, igual ematen zizun lotxa edo como que gaizki begiratuko zizutela, ez? Gaztetxeen ekosistema agertzen da, eta pixkat hildo beretik esaten du Marak txikitan uste zuen euskal abesti gehienetako letrak eta goraipatzen zutela, eta oso esaldi graziosoa iruditu zait, gaiaren seriotasunaren barnean, baina aitortu behar dizut, azken aldian entzun dudala inguruan oraingo abestiek ez dutela politika hitz egiten, eta lehengo abestiek baietz. Marak txikitan entzuten zituen abesti horiek, ez dakit ez. Agian entzuten zuen askatasunaren aizea, eta entzuten zuen kartzelaz ari zela, eta orain ez ditu entzuten kartzelei buruzko abesti gehiago. Hori egia da, sentsazio hori daukazu zuk ere? Nik uste ez dela, igual nik ere harrapatuen nire burua hori esaten inoiz, baina gogoeta eginda esango nuke ez dela oso zuzena. Nik uste besterik gabe politikaren ardatza aldatu egin dela. Eta gaur egun politika beste gauza batzuetatik
behiratzen dela. Beste leku batzuetatik jada ez da kartzela, urruntasuna edo dispertsioa, tortura eta bar, badagoela baita ere, baina, eta horri buruz gehiago hitz egin behar da, baina gehiago, zagit, beste gauza batzuk, nik uste LGTBIQ+ komunitateari hartu duen indarra eta horren inguruko mezuak ere, obviamente, politikoa diela, feminismoa ere gero eta potenteagoa da. Orduan, esatea gaur egungo abestiek gehien bat horri buruz hitz egiteutela, ez direla politika dela pixka baita ere eredu patriarkalaren beste kritiketako bat, ez? Uste dutenak gaurko borrokak ez direla lenguak bezain zilegiak. Oh yeah, you smile. Oh, and then the spell was cast. Horrelako mezuak agian iritsi daitezke sareetatik, Instagrametik, aipatzen duzu pantaila bidezko legitimitatea. Denbora espazio berean hartzailerik ez egoteak edozein gauza esateko ematen duen lasaitasuna. Ausardia holografikoa. Sufritu duzu zure azalean ausardia holografikoa hau? Bueno, nik uste beste artista batzu baino zorte handiago izan dudanean ez ditutela jaso edo ez naiz horrela topatu, ez? La de repente, como kritika edo niganako ikuspegi oso erroneo batekin de repente. Baina bai iritsi zaizkit hirugarren pertsonengandik edo lako komentarioak ni naizen pertsona batenako. Pues ez dakitzen modukoa naizela eta pues barkatu baino nauzu ezagutzen. Orduan, bai, nik uste badagoela eta nik neukeren nahi gabe igual legitimidade hori sentitu dut, ez? Norbait aurrean ez izan eta horri buruz iritzia emateko askatasuna bezala. Mara eta protagonistak, ari gara esaldiak botatzen, baina egian pixka bat testu inguruan jartzagatik hasieran aipatu dugu noiz uzten zaion lagun izateari, edo lagun baten haustura, ez dugula bikote baten hausturaren maila berean jartzen, oso bikote zentrista den gizarte batean bizi garelako, eta liburua eskaini diezu bidean ditudan lagun horiei. Zer moduz? Jaso duzu erantzunen bat? Ez oraingoz ez. Eta espero duzu? Oso polita izango litzateke. Ez dut erantzun bila idatzi, baina oso polita izango zen bapatean oietakoren baten mezu bat jasotzea. Irakurri de liburua, pilo bagoatu naiz, pues dutaz edo elkarrekin partekatu genuen momentu horretaz, ez? Zeni oso romantika naiz orokorrean, baina nire esan dezun, bikote zentrismotik nire laguntasun, adiskidetasun harremanekiko oso romantika naiz, eta asko gogoratzen ditut, batzuen momentuak, hola super politak izan ziren momentuak edo garaiak, eta faltan, naiz eta gero egia den egunerokotasunak eramaten nauela, pues ez hartzea eta idaztea, edo, ez? Esatea, zer moduz, ez? Irakurri nion behin, Leonora Cervantesi berak kontatzen zuela, nola gauden eraikita lagun zarren zatiekin, ezta? Berak esaten zuen, begira nik hilea horrazten dut ez dakitzen modura, DBH biko nire klasekide baten amak horrela horrazten zuelako berbura eta horrela azaldu zigulako, baina gero hilea tintatzen dut ez dakitze kolorez, behin udalekutan neska batek esan zidalako laranja ondo geratuko litzaidakela, eta gero joaten naiz lokarriak lotuta ez dakitzen modura, unibertsitate garaiko lagun batek hala erakutsi zidalako. Eta oso polita iruditu zitzaidan, naiz eta harreman horiek ez mantendu, eta gure egunerokotasunean harreman horiek ez eduki, egunerokotasunean presentzia edukitzen dutela gure lagun horiek. Bai. Eta agian garai batean izan dituzun lagun horiek, binkuloa, igual hori, ez da izan romantikoa ulertzen dugun bezala, baina izan da igual fuerteagoa, igual eukidudan bikoteren batena baino. Eta hori jebia da, ez da onartzen hori esatea, baina egia da. Lagun batzuekin binkuloa oso fuertea da. Eta dolua oso fuertea da. Eta esan dezuna, ez? Normalan ez da esaten, gelituko gera, mesedez hitz egin nahi zurekin, ja ez dut zure laguna izan nahi. Hori ez da egiten. Ez da egiten. Ez da egiten, uzten zaio lagun izateari, pues, por lo que sea, kasu batzutan, bai, egon da diskusio, eztabaida fuerte bat, eta hor duzila ez da hitz egin behar usteaz, ez? Ja, pues,
ozten da harremana, baina beste kasu batzutan da, bideak eramaten zaitu leku ezberdinetatik, eta batean konturatzea aspaldi dela etzela lagunak. Eduki dituzu Mara eta barkatu nago esan. Ez, batzutan ere gertatzen dela, ez? Zerbait bai gertatu da, baina bi aldetako batek bakarrik daki. Hori da. Eta isilune horiek dira dolutsuenak, ez? Gogorrenak. Ze normalena izaten da bikote harremanetan, ze gertatu bada hitz egin behar dela horri buruz, baina adiskidetasun harreman baten, zotezu, bueno, kabreatu naiz, baina, jazta, tio, ez dago nere bizitzan egunero, orduan, pues, jazta. Nik esango nuke bi harreman moten artean horixe dela desberdintasun nagusia. Nik enioke utziko nere bikotekide edon hori joaten aldentzen azalpenik gabe. Nik eskatu egingo dizkiot eta egin izan dizkiot eduki ditudanean harreman hausturak azalpen bat barkatu baina, bueno, edo zergatik edo guazen hitz egitera aldiz baditut ingurutik aldendu diren lagunak eta ez dut sentitu inoiz zilegitasun hori deituta. Bueno, azalduko didazu zer gertatu den? Uste dut hor dagoela muga. Kasu honetan, Mara eta Saioak badute aitzakia bat elkartzeko, dala beste hirugarren pertsona baten heriotza. Gertatu zaizu zuri horrelakorik? Ez heriotza esan nahi dut. Lagun batengandik urrun egon eta zerbait gertatu dela elkartzen zaitu zenak? Bai, bueno, horrelako derrepente elkartze bat edo, nik banuen lagun bat adibidez unibertsitate garaian, oso adisketasun sendoa izan zena, eta gero, kesi gauza bat edo beste, pixkat ozten juntzela, ez? Eta nik aldiz, unibertsitateko beste batzuekin harremanan jarraitu nuen, eta batean bazkari baten, bera ere etorri zen, bazkari horren aitzakian, eta polita izan zen berreskuratzea momenturen bat edo, nahiz eta gero ez dugun jarraitu, baina... Polita da horrelakoak berreskuratzea eta iruditzen zait pixkat nahi gabe ere ari garrela horren aldarria egiten, baina gero asko gustatu zait liburuan agertzen den esaldi bat dela zertarako ibili moztutako ariekin korapioak egiten. Ez da pixkat kontra esana? Bai, batzuetan, guk geuk ere uste degulako, niri batzutan gertatzen zaite, era berean oso romantikoa naiz adiskidetasun harremanekin, baina segun zeinekin eta segun ze momentutan harrapatzen nauen, hemen Durangoko azoka baten, posible dela jende ezagun asko ikustea, ez? Bapatean ikustezu bat, esatezu, eskoen pereza matei, eta astea rekuperatzen bere bizitza guztia, eta zemuz, eta zertan zabiltza, eta aurrak dituzu, eta ez dakitze. Olako konbertsazio protokolarioek batzutan, kriston, pereza matei, ate. Orduan batzutan bai, ez, sentsazio hori de. Bueno, ari hau moztu zen. Igual momentu honetan ez da momentua korapilloa haiteko eta berriz ere ez bat egiteko. Nik pena bat daukat edo kezka bat entrevista honekin. Bai? Eta da, ez digula emango denbora playlist osoa entzuteko. Bueno, kontatu behar dugu playlista hartu dugula liburuan, pertsonaia batek aurkitzen du MP3 bat gaztetxearen ingurumarietan, eta playlist, MP3 horretan abesti asko daude, eta guk abesti horien zerrenda hartu dugu, eta horixe entzuten ari gara. Artista batzuk lider errepikatuta dauden, ez esaterako Edith Piafen bi kantu daude, uzten diazu sesgo pixat aplikatzen eta ordena eraldatzen? Ados? Eske, adibidez... Como yo te amo, como yo te amo, convéncete, convéncete. Es que temazos, Nadie te amará. Rocío Juradoren Como yo te amo ari gara entzuten, bigarren kafean, naiz irratian, kantak bata bestearen atzetik. Eske, bakizute ala ere, konfesatuko izuet,
ez dut esperimentu egin playlist guzti hori segidan entzuteko. Sortuta dago, gero elkarbanatuko ditu. Bai, egiteko asmoa nuen nik ere, liburuaren karira edo, baina ez dut egin nik esperimentua. Sartu eta entzutana jarraian. Nadie porque yo te amo con la fuerza de los mares, yo te amo con el ímpetu del viento, yo te amo en la distancia y en el tiempo. Osondo, fantasiaren mundua, Durangoko azoka, euskal sortzaileen epizentroa, euskal abestiak, erakusmaietan egoteko diskak eduki behar du, ez ditze uneko euskaraz minimo, eta naiz irratiak, Rocío Jurado, ekarri du gaur, gurera landako gunean. Handiena. Behin anekdotat kontatuko izet, bazegoen Donostiako gros ondartzan, azkar kontatuko dut, voleibol ondartza volei olako lehiaketa bat, eta speakerra Kanarioa zan, nazioartan zebilen liga horrekin edo lehia horrekin, eta horrelako batean etzen jabetu, Espainiar estatuan bai, baina Espainian etzegoela, eta esan zuen, vamos con la más grande, eta jarri zuen como una ola momentu batean, eta jende armaietatik, ola, geldikari begira batzuk txistuka, pixatura, isiltasun ez erosoa sortu zen. Baina, hobeto sentituko balin bazea Goiuri, pues... Badago ideia bat asko gustatu zaidana liburuan, eta gustatuko litzaidakena garatzea posible baduzu. Dela, beti eduki dut sentsazioa, gure belaunaldia, familia bateko tarteko seme-alaba dela, gauza guztien bigarren bertsioa iristen zaigula. Bai, hau da, lagunekin behin baino gehiotan komentatu dudan gauza bat eta txertatu nuen liburuan. Ez dago bat ere estudiatua sentsazio hau, eta baten bat ez da egongo ados. Baina bai egia da, pues hori, olako konsolak, jokuak, musika entzuteko formak, guretzako potentena izan zen Discmana, adibidez. Eta Discmana oain da, mundu guztia goatzen dago almanaz. Baina Discmana gatu zen como algo intermedio hor, tanetzako izan zen klabe. Eta Game Boy normala ez, Game Boy eta gero etorri zen, beste zehoze, eta bai, sentsazio hori badakat, harrapatu degula erdiko eslaboi hori, eta horri eman diogula kriston garrantzia, baina gero historiak aztu indula. Eta hori positiboa edo negatiboa da? Bueno, originala da. Iruditzen zaite belaunaldi bezala originalak egiten gaitula, eta egiten gaitula pixkat nostalgiko, historiak duintasunik eman ez dion zerbaiten nostalgiko bezala, ez? Guk eman diogula guretzako garrantzitsua izan zela hori. Badago beste esaldi bat, eta pentsatzen dut amaitzen joan beharko dugula denboraren aldetik, baino ezin dut elkarrizketa hau pasatzen utzi, esaldi hau ona ekarri gabe. Dela, ez dago nerabe kabroi bat baino gauza okerragorik. Ados zaudete? Liteke baietzai. Eske, a ber, nik uste denbora aurrera egina ala, gaiztoa baldin bazea, gaiztoa izateko molde oraindik okerragoak asmatu ditzakezula, ez? Baina nerabe kabroi bat da, pertsona bat, oraindik ez daukana kontzientzia guztiz garatuta, eta nahi bali maizu ingo izula inungo impunitaterik gabe. Edo kontarko, impunitate guztiarekin. Orduan, egin aldizu nahi dizuna, eta askotan irakasle asko entzuten ditut kexaka horren inguruan ez. Ni uste dut garrantzitsua dela, nerabe aro bat izatea. Nik duela oso gutxi, gurasoi galdetu nire nerabe aroari buruz. Eta gurasoen erantzuna izan zen, zuk etzen nerabe arorik izan, etzen nabari. Orain ulertzen dituten bat gauza, daukate sendatu gabeko haurtzaro baten sindrome hori. Nien nintzen errebeldea izan, ni izan nintzen oso emo, oso de bizitza puta mierda bat da. Listo, nintzen gaizki portatu, besterik gabe negoen denbora guztian depresioak jota. Nin pixkate bai. Dena mierda bat zen. Espronceda irakurtzen nuen, pentsa. Gogorra bizitza. Beno, badoa aurrera denbora, goizeko 11ak bueltan eta segituan liderrando agurtu egin beharko dugu. Esan genion, argitu behar izan genion lehengoan, liburuari buruz hitz egitera zetorrela, bere liburuari buruz hitz egitera zetorrela. Baina, musikako lanak ere badituzu hemen lide, salmentan zabiltzate, nolako izaten ari da Durangoko epizentro, erdigunera barkatu iristen ari garen honetan, gutxu gara bera gaur izango da, simetriaren ardatz hori, zenbuzko izaten ari da Durangoko azokaren salmenta prozesu hau. Bueno, pixkanaka badijoa aurrera, ez da izaten ari sekulakoa,
zuan, ze ez dakagu nobedade hola potenterik, orduan postu hartu dugu, egon behar dalako, eta, nobedade bat badakagulako, ez, vinilo bat bi abestirekin, baina ez da disko bat, ordua, poliki, aigea, pixkanaka. Goizeko 11ak direla, aigea, izan da di esalmenta egun ona gaurkoa, oraindik ordu asko dira aurretik, zoaz postura lasai, eta ikusiko dugu elkar, barkatu Goiuri. Sinatu egin behar du liburua. Sinatu egin beharko du liburua. A ber, boligrafoa, Julen. Oainen bibo en directo, egin behar dut. Oaintxe. Vale. Hombre, garrantzitsua da. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Eta Charles Aznavourren La Bohème kantu honekin agurtuko dugu Lider Nando. Bada kantu egokia, hemen pixkat Euskal Bohemia ere badaukagu landako egunean eta tira, kantu honekin agurtuko dugu. Besterik ezean arratsaldeko Palentinoko itzordura arte, Lide. Hore da, bai, hortxe gongo gea. Izan ondo. Aio. La bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots, contre un bon repas chaud, nous prenaient une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver. Tira, Aznavour ondo, baina guk Durangoko giro honetara bueltatu behar dugu, eta Durangoko giro honetan agintzen du Durangoko playlistak berak, eta playlistean bertan kantu mordoa, egia esan dena entzun nahi duenak ere tartetxo bat hartu behar du, baina esaterako ez dakit egingo dugu aurrera honekin. Argitan bihotza estua, seguru algaude hauden benetan zoriontasuna. Bi Espainien arteko dantzan, plazera parretan igeria. Gauzat esango dizuet, zurrumurologiak, nola izango zen? Zurrumurologia, ederraitza. Wow. Dio gaur dela parranda eguna Durangon. Hori izaten dute, Bai. Hori izaten dute Julen kezkatuta esnatu da. Esnatu eta euria ikusi du, eta esan du, agian parrandarako gogoa itzali egingo da euri honekin, baina momentu honetan ateri dagoela esan nuke, naiz eta gu landako gunean barruan gauden eta ez dakit oso ondo lehio zekin hauetatik identifikatzen, baina ateri dago eta esango nuke jarraitzen duela planak aurrera, gaur dela parranda plana. Batzuk baina, bai, Julen. Jende guztiak, baterak gaur atera behar du. Bost egunetan ez zegoen banatzerik? Ez, jende aritu da egun hauetan. Entzun diot, gaurko izean, gosaltzen aritu garen tabernakoari entzun diot, bera lanera zetorrela iritsi dela etxera. Horrelakoak gertatzen dira, zokan. Arkakuso egunon. Esan. Gaur dela parranda eguna diot hemen. Parranda zer da hori? Bai, zera, hemen zintxo plantan ibiltzaile. Arkakuso! Kaixo! Ego! Ala, ze ondo hemen zuekin egotea. Aurrez aurre, Atzo ezagotu nuen Julen. Claro, noski. Bueno, entzulari kontatuko diogu, agian norbait lehenengo alizari da, bigarren kafea entzuten. Arkakuso kolaboratzailea da, bigarren kafeko kolaboratzailea da, baina bideo deiez egiten dugu normalean konexioa. Eta gaur hementxe gaude, aurrez aurre, besarkatu dezakegu elkar. Oso besarkatzaile ona da Arkakuso, bai. Besarkatzaile ona da, bai. Eta zera esan behar nizuen, Maialentegiak idatzi ditu oraintxe aparkatzeko leku bile eta badakit gure kolaboratzaile Maialentegia bide Iruñan bizi dela Arkakuso duela oso gutxi enteratu dela. Ala, ze spoiler. Osea, nik enekien, Osea, hemendikan Maialen etorriko da. Bai, bidean omen dabil.
Ala, ze fantasia desvirtualizatuko dudala. Bai. Hemen eta ez Iruñan. Hori da, hemen izango Ez que da. Durangoko azoka da epizentroa egun hauetan. Desvirtualizazioaren epizentroa. Fantasia da. Fantasia da, baina zein da zure fantasia? Zertan nabil hemen Arkakuso? Galdera ona. Jo, galdera erantzuta nahi dugu, Hortxe daude ere naiz irratiko beste saio batekoak tarotarena, saiatu naiz karta ateratzen, niri ez, klaro, ez naiz guazenekoa. Orduan, ez dut oraindikan kategoriarik karta ateratzeko eta atera diote nere Arriolari, baina, Ara. bueno, esan diote asko gastatuko duela. Hori Horrek ez- esan nahi du, nik ez dudala asko gastatuko. Toma, Horrek esan nahi du nereak liburuak oparituko dizkizula? nerea, liburuak oparitu. Eta orain bilakatu da zure bizitzako helburu maila hortara iristea? Karta bat botatzeko adina? Bueno, ez dakit, gaur banator gozatzera, egin dugu sareko eduki sortzaileen kedada moduko bat. Bai! Bai, hementxe dabiltzaia batzuk, Andrea González, gero iritsi berri dira ere Jokin Pedreño eta Elene Melons, eta hori nago desiatzen eurekin elkartzeko, besarkatzeko, eta... Orduan bai ezatu ezakezu gaur dela parranda eguna? Bai. Parranda egiteko gogoa duzu? Hori sobre la marcha beti. Vale. Afaltara joango gara? Venga. Venga. Ze errez neska honek dena, Galdera egin, Ze galdera? Bada galdera bat. Bada galdera bat. Egin behar dena. Gonbidatu guztiei egiten ari garena. Eta galdera da, ea zein den Durangoko azokaren zure lehen oroizapena. Galdera ona. Bai? Azteko nik oso memoria txarra daukat, aurrekoan, badut lankide bat, sartzen dela klaseetara nita gero, eta atzo bueltatu nintzen institutora ja ordua bukatuta eta dena, eta esaten dit, ze aztu duzu burua, jo, ez, lepora itxotxita dudalako, baina bezala. Orduan, eskatzea oroitzapena, suposatzen dut, txikitan izan zela, orduan, jende asko, eta pixkat ni nahiko agobiatzen ez jende askorekin. Orduan ez nintzen hain altua, eta agobiatzen nintzen errazago. Baina polita, egia esan polita. Eta beti izan dudana da, olako frustrazioa ez zinduzulako nahi beste erosi. Hori erosi, eta gero azkenean zaude egiten zerrenda bat, eta esaten duzu, venga, hau erosiko dut, hau ez, hau aurten tokatzen da, argitaletxo honetakoa, venga. Zerbait gertatzen ari da, oraintxe gure kaieretatik pasa dira Jon Arretxe, Toti Martinez de Lezea, Arkaitzkano. Zerbait gertatzen Durangon, akaso hilketa batean amaituko duen. Arkakuso, atzo hemen zinen, baina ez zinen, gaur zara nengoz, iritsi berri zaude beraz. Horrek esan nahi du, bihar asko izango duzula kontatzeko, eta egingo duguna da biharko beste itzordu bat egin zurekin. Eta hala, parranda osteko kontutxoak ere izango ditugu gure. Bai, agen ez naiz egongo, atzo bezala ez naiz egongo, baina bestondoaren gatik akaso ez. Ni hemen formal egongo naiz, ni txatiko jendea gurtzen, zagit bat egongo den, baina uno. Hemendik goraintziak, ni mina dio Jon Lizek, gorkak ole eta holako gauzak. Bueno, ez daude oso zurekin, lasai. Ez dagoela militantzia a tope. Ala, bai, gorka, beti. Arkakuso, eskerrik asko, bihar egongo gara. Ala, bihar. Asteazkenean izan ziren ahotsenean euren lana aurkezten Ziraun taldeko kideak bizitza baten zirriborroa Durangoko playlistean duten kantua eta euren lan berriko parte ere badena.
Goizeko 11:09 minutu ditugu, eta bagoaz aurrera gure hurrengo gonbidatua aurkeztera ere, gaur Durango, hankaz gora, jendetza dabil azokan, eta tira, hori ere bada gauza ona. Naiz eta batzuk nahiago izaten dituzten egun, tontoa hori, atzoko esaterako egun erosoa zen. Baina jendetza bilitzen atzo ere, bueltan, gaur baina gutxiago, Bai, egunetik musikagunera, musikaren plazara bide egiteko nahiko erresa zen. Zenuen kalera edo parkinera jetxi behar. Gaur akaso parkinean giro izango da. Taberna montatu beharko dugu oraindik, lehengoan ere esan genuen eta... Keep calm and bigarren kafea. Zer egoaizeak nekatzen denean. Zer egiten du ordulariak ordu laurdenean. Zer pazientziak zai dagoenean. Zer egiten du gorpuak kajan daramatenean. Zer egiten du... Bost neraberen bizipen, harreman, zalantza, galdera, hauskortasun eta beste osaturik korapilatu bat aurkeztu digu Iratiko Ikoetxeak Nor eleberrian. Nerabei zuzenduriko lan bada eta liburuan zehar irakurleari hausnarketa eragitea lortzen du. Eta liburuko orrialde gehienetan lortzen ez badu, amaierakoetan ziur lortuko duela. Nor naiz ni, zer naiz ni, nola ikusten naute, nola ikusten ditut, galdera asko erantzuteko, Irrimarrako Karmele Gorroñok ilustrazioz jantzi duen lan honetan. Guk mai gaineratu ditugun galdera horiek erantzuteko, gonbidatu dugu idazlea bera, bigarren kafera. Egun honetan ongi etorri Irati. Egunon kuadrilla. Bueno, eta ezertan hasi aurretik eta aztu baino lehen, goiuri galdera egin barri Iratiri. Entzun du dagoeneko galdera, arkakuso entzun duelako, baina bai, egin behar diogu. Zein da Durangoko azokarekin duzun lehenengo oroitzapena? Ni ere ez naiz oso ona memoria kontu hauetan. Eta Braustakoan lehenengo datorkeana da, liburu aurkeztuz izan nintzen lehenengo aldia, aurretik ere izango zen. Irakurle gisa eta hemen pasioan ibili zen Irati hura, baina 2014ko nera hura dut gogoan, Andraizea ipuin bilduma aurkeztera etorri nintzenekoa. Lehenengo aldia zen egoera horretan edo nire burua kokatzen nuena, eta kasa izango da horregatik hori dut. Salto egin eta oroitzapen goxoa behintzat, lehenengoak ez da izango, baina goxoa bai. Gustora ibili zinen orduan? Bai, gustora bai, pixka bat sarri konturatzen da bat lekuzkanpo ote dagoen oaintxari ginen kantu entzuten ez, zer egiten du eta oaintxa gintzen betxatet, zer egiten du Iratik hementxe oraintxe ez, idatzi egiten dugu bakardadean, intimitatean, dalako batean, behin liburuak kalea ikusten duenean, zurrunbilo batek iresten zaitu eta zure burari galtzen dut, zer egiten du Iratik orain hemen. Pentsatu, aparkatu, biziz bost. Bota. Ez jamar nion ezpaleude hemen zergatik dauden ez dakiten Irati, eleudekela zer egiten du bezalako kantuak. Eta zentzu ematen di horrek. Hori da. Zer egiten du gauak zaireko aurren begirada. Nik aipatu nahi nion Iratiri lasai egoteko atzo Xabier Mendigurenek kontatu zigula, lehenengo aldiz Durangoko azokara etorri zanean ere santzuela. Bueno, hau lehenengo urte eta azkena izango da. Eta 36 damakizkieko. Etortzen. Horrela egin da bidea, urte Durangorekin. Zer egiten du... Bueno, Irati, esan dugu, hausnarketa eraginarazten duen, ez dakit, helburua hausnarketa eraginarazte ote den, baina hausnarketa eragiten duen liburua da nor. Bai, eta helburua nork jarriko dio bere buruari ez, izango dira liburua bere alakoan irakurriko dutenak, eleberri labur bada, baina ez da hori bakarrik ez, eta denbora norberak eskainiko dio bere helburu propioekin liburuari ez, nik uste detaile asko dituela, gelditu eta irakurtzen duen horrekin edo ilustrazioen bidez, Karmele Gorroñoren ilustrazioen bidez ikusten duen horrekin edo Aingeru Maiorrek bukaeran dioenarekin edo bizipozaren edo popatiken eskaintzen diren kantu horiekin esaten dena horrekin
pentsatu nahi bada, usnartu nahi bada, badagoela nondik tira egin, ez? Eta liburuak ematen duela horretarako aukera, azkeneko galdera sorta horrez gain ere. Esan duzu, ez dela eleberri luzea, baina bai pausaz irakurri beharrekoa, eta liburu ireki orduko jabetzen da bat horretaz, zenik liburu hartu nuen, hasi nintzen horri aldea pasatez, eta lehenengoan eskur bat ikusi nuen, eta hurrengoan eskur hori sustraia botatzen, eta pixkanaka bada hor, sarrerako nolabait ere ilustrazio sorta bat, eta bertan, eskur batetik abiatu, eta azkenan ikusten da eskur hori sustraia botatzen, loratzen, horrek ere jada irakurlea jartzen du temple batean, esan ez, hau patxadez irakurri beharreko liburua da. Bai, hau zertara dator ere bai, ez? Irakurri batek esaten zian alabarekin jarri zala liburua irakurtzen, eta horria pasa eta hitzak nun daude, ez? Nun hasten da kontakizuna, eta dagoeneko kontakizuna hasia dago, eta kontakizuna zurea da esateko modua da irakurleari. Bestetik bada pixka bat sentiarazteko modu bat ere, ez? Isilunek, zuritasunek, txuriunek, deseroso sentiarazten gaituztenik zer egingo dut honekin. Eta hortara animatu nahi da, gonbidatu nahi da irakurlea, ez? Egin zerbait honekin, zuk nahi dezuna, nahi badezu zurian utzi, ia zuri dauden horriok, nahi badezu zerbait idatzi, nahi badezu zerbait marraztu, egin zure liburu propioa, ez? Nor bakoitza dagoen bezala, bat eta bakarrak garen bezala, nor liburuak ere irakurlearen eskuetan bat eta bakarrak dira, norberak eman ahalko diolako nahi duen moduan liburu horri forma. Galdera daude eta uste dut gutariko bakoitzak ere galdera asko ditugula geure buruari egiteko eta ingurukoei begira galdera horiek egiteko. Eta horretarako aukera eta abagunea ere bada liburua, lehenengo horrialde zuri, ia zuri horietatik hasita bai. Lehen Lider Hernandok esan digu, ez dagoela, nerabe kabroi bat baino gauza okerragorik esan digu, liburuan nerabeak dira, protagonistak, 14 urteko 5 nerabeak gertzen zaizkigu, 14 urterekin adin horretan nerabeak egoten diren bezala badira sentimenduak azaleratzeko lapiko azkoietako modukoak, esan edo lapiko azkarra sutan daukazunen hor bor jarrita, horrelakoak izan litezke 14 urteko nerabe horien sentimenduak? Bai, da hortazo hartzeko ikusi egin behar ditugu eta entzun egin behar ditugu, ez? Nik esango nuke nerabe kabroirik baldin badago, ez dagoela nerabe kabroi bat baino gauza ederragorik, ez? Baldin eta bere ondoan esertzen bagara, eta tarte horretan, edo uzten diogun espazio libre horretan, berak zerbait kontatzeko badu, zerbait esateko badu, entzuten baldin badiogu, ez? Eta horrek edertzen duela nerabe hori eta edertzen duela ondoan daukan gazte daukan ume, ondoan daukan heldua, ez? Eta bai, sartu behar ditugula, edo dagoeneko badaudela lapiko horretan, kontua ze gertatzen den lapiko horren inguruan, ez? Lapiko horrek utzi, lapiko horrek eztanda egin dezan, eta ia zer egiten dugun sakabanatzen diren, edo zipristintzen diren tanta eta puska horiekin, ez? Eta ziur zerbait ederra eraiki daitekela horretatik guztitik. Nerabe horien arteko elkarrizketak daude alde batetik liburuan, gero elkarrizketa horien askotan, bi aldetakoren batek klak egiten du, ez? Burua klik egiten dio, elkarrizketa horretan suertatzen den zerbaiten ondoren, eta gero hausnarketak ere badira, bi modu horien bidez eragiten diozu hausnarketa irakurleari ere bai elkarrizketen bidez, baina gero elkarrizketa horiek nerabe bakoitzari utzi duen ondorioak ere, beraien ondorioen bidez ere eragiten da hausnarketa. Bai, hor bide asko gurutzatzen dira, esaten dutena, ahotskoran, esaten ez dutena ahotskoran, baina buruarekin adierazten dutena, eta esaten ez dena. Liburuan gauza asko gertatzen dira kontatu gabe, eta horregatik animatzen dut edo nor liburua lasa irakurtzera, edo azkar irakurri eta liburua berriro hartzera, kontatzen ez diren gauza asko gertatzen direlako, ez? Eta niri gustatuko litzaiake ahalik eta gehien hurbiltzea irakurlea, bere modura, nahi duen modura, kontatzen ez diren eta gertatzen ari diren kontu horietara. Akordurik gabeko Iratiko Ikoetxea eta Irrimarraren izenak agertzen dira liburuaren azalean, baina zuetaz arat bat bezala aurkeztu daiteke, nor? Orain entzutut zaizu, Irati. Bai, oso prozesu polita izan da, bakarkako lan horretaz gain inguru bat egon delako eta talde bat egon delako, ez? Lehenengo azpimarratu,
txalotu nahiko nituzke Eneko eta Xabi Salaberria, 1555 barkatu argitaletxearei bultza egiten diotenak, arima direnak, sekulako mimoz eta maitasunez egiten dutelako egiten dutena, ez? Eta nor barruak pixua handia du, baina nor kanpoak ere bai, eta detaile bakoitza oso zaindua junda argitaletxearen aldetik, materialki eta emozionalki ere bai. Ez da prozesu erreza izan, eta elkar sostengatu dugu eta horretan aritu dira beraiek, ez da beraiekin batera Olatz Mitxelena ere bai, hori batetik. Bestetik Carmen Legorriño aipatu duzu, sekolako ilustrazio ederrak egin ditu, ilustrazioek ez diote bakarrik hitzari laguntzen, ilustrazioek ere badute bere detaila eta gelditzen denak edo gelditu nahi duenak ere ikusiko ditu, kaso lehenengo pistan ikusten ez diren kontuak, ez? Eta hori lortzea, ez da erresa. Aingeru Maiorrek, Aingeru Maior luxu bat da, entzutea Aingeru Maior irakurtzea luxu bat da, eta bere hitzekin liburua edo kontakizuna iste edo borobiltzea, opari bada, ez? Aingeru Maior naizen elkartetik ari da lanean, naizen elkartetik kanpo ere bai, maitasuna bizi du Aingeruk eta liburuak asko du hortat. Olas modura oso ondo ekarri ditu hitzetara, gure artean eztabaidatu eta solasgai izan dituguna, ze hortatik ere asko izan da. Eta, Ekaitz Goikoetxearen anaia hasiera-hasieratik horraritu da, ez? Esperientzia handia du bai gaztetxoekin, gaiotan naizen elkartearekin ere oso inplikatua dabilazken urteotan, eta, edozein sormen lanetan, Ekaitz helduleku bada, animatzailea da, bultzatzailea da, eta, horrek guztiak talde zoragarria osatu arazi du, eta uste dut indar hori nabari dela liburuan. Horretaz gain, orokorrean naizen elkarteak ere babestu dut, lehen nion bezala bizipozaren kantu bat ere badakarre liburuak, eta oso eskertua gaude espazio honetan egoteko autu egin dutelako, eta Popatik taldearen kantu bat ere bai. Nerabentzat dela esan dugu liburua, nerabentza bakarri da, edo neraben inguruan dabiltzan entzat ere bai? Niri gustatzen zait esatea nerabeak aintzat hartuta idatzitakoa dela. Eta nerabentzaz gain, gainerako guztientzat ere badela, ez? Irakurle batek esaten zigun Donostiako aurkezpenean, berak liburua irakurriz salto egin zuela bere nerabe zarora. Eta nerabe nahi edo ez nahi denok izan gara, ez? Eta, aukera ematen du, gure heldu arontatik, garai hartara salto egin, eta garai hartan kaso landu, kudeatu, ez genituen puzle zati horiek kokatzeko. Ez dakit sentinbena dut gure belaunaldia badela nor identitatearen eraikuntza oso kontziente egin ez duen belaunaldi bat, helduarora iritsi gerala lanketa hundirik egin gabe, ez? Eta, aukera bat izan daiteke, tresna bat gehiago izan daiteke hortarako ere, hori norbanakoari begira. Bestetik uste dut badela liburu eder bat binaka edo taldean irakurtzeko, eta gurasoek, irakasleek hor behar luketela, kontakizunari dagokionez, eta atzeko galdera sorta horrek ematen dituen milaka aukereri dagokionez, ez? Uste dut tira asko egin daitekela atzeko galdera horietatik, erantzunen bila, erantzunak akaso bostaxola zezkigu, baina erantzunen bilako prozesu hori oso ederra eta aberatxe izan daitekela uste dugu, eta hortara gonbidatzen dugu nerabeak inguruan dituzten guztiak. Mamian ez gara askori sartuko iratik, jendea liburua irakurri dezala, baina kokalekuak, ez? Niri atentzio horre ditu da, pump track bat agertzen da, gero badago logela bat ere bai, ez? Bakardadea bezala islatu dezakeguna, gero nera boietako baten aitea ere bai, niskin batetik begira, kokaleko horiek ere ez dira, hausaz aukeratutakoak. Ez, behasainen nahiko gertuan dauket pump track pista semearekin ordutxo batzuk pasatakoak, eta polita iruditzen zitzaidan, ez? Leia, arriskua, bestek nola ikusten gaituzten, horiek ere badira batzuk, eta bi patinete, gainean bi gazte jarri, eta erori aldei, ahuldade horien bueltako hausnarketak egiteko toki egokia iruditzen zean, eta logelak badaude, itsas bazterrak ere, lehen genion
norbere bere barrurako hausnarketa horiek bideratzeko espazio interesgarriak iruditzen zitzaizkidan bai. Bueno, badakigu 12etan aurkezpena duzuela, beraz ez dizu denbora gehiago kenduko, esango dugu 12etan ahotsena literatura, musika eskolan Karmel eta Biok izango zaretela liburu aurkezten, eta gero egunean zerrarako, ze plan estanean eta egoteko asmori nun eskoratu daiteke, nor, konta iezu entzulei? Nor, egongo da 15:45 argitaletxeko estanean dago, eta aurkezpenaren ondoren 12 territatik ordu bat erdiak ingurura arte edo, iratiantxe egongo da gustora, hurbiltzen denarekin solasean aritzeko, norbeteke liburu eskura baldin badu sinatzeko, eta, elkarrizketan aritzeko batez ere. Esan da geratzen da, Irati Goikoetxea, mila esker, gurbiltzagatik. Eskerrik asko, kuadria. Baino nahiago besarkatu, ta ez gaitezen xukatu, emekimu xukatu. Maitatu nahi zaitut, maitatu begiratu ikusita zainu, dardara bakoitzean, maitatu. Maitatu nahi zaitut, maitatu begiratu ikusita zainu, taupada bakoitzean, maitatu. Maitatu nahi zaitut, maitatu. Segituan izango dira, ondo bidean gurekin nogentarrak, hanen negeruela, eta Markel Irigoras izango ditugu gurekin, galdutu omen da biltza azokan barrena gure setera bidean, baina espero dugu laizten hemen izatea, Julen. Pasatzeko ez dago horrexa, bere estanetik abiatu baldin badira, da bilen jende mordoarekin, bakaso... Badakizu zer izaten den, niri askotatzen zaitez, optimismoan bizigaren jendeak uste du leku batera iristeko behar dituzula minutu bat, ez? Nola azokan bertan zauden, ez duzu kontuan hartzen. Eta gero zer gertatzen da, denborak pixka luzatu egiten direla, eta gaur egia da azoka badago pixkat katea duta geratzeko, baina badauzkagu hemen sartzaitezte han barrura gure entrevistagunera, eta bai Biok barrura sartzaitezte, eta segituan izango ditugu gurekin hanen egoiruela eta Markel Irigora zain zuzen ere, Oben Zirkel aurkezten dabilen taldea. Ongo naiz, baina gian. Gaur gozea juntzaizu, lambroa begietan. Desagertu da bidea zure oinen azpian. Ongo naiz. Uste dut Durangon informazioak gehiegi gordetzea ez dela gauza ona izaten, eta horrexegatik oraintxe zuzenean ari zaigu entzuten Alex Irazusta, nahi edo nahi ez, audio hau zuzenean bere mugikorrera iristen ari da une honetan, eta esan behar diogu, Alex, lotxaga behar du pertsonak zure taldekideak entrevistagunera bidali, naiz irratiaren bigarren kafearen gunera bidazu, oean egoteko, hau gero, setean bertan aztertuko dugu zurekin. Baina esan galduta zebiltzala, bazeto zela bidean eta iritsi zaizkigu hanen egeruela eta Markel Irigoras gure elkarrezketa gune ontara. Alex Irazusak sortu dituen buruausten artean, atzo arratsaldean zuen gunera horbildu nintzenean esan ziren, eta orduan ze, gitarra eta hautsarekin nahikoa, eta nik, Alex, ez, elkarrizketa akustikoa estudian egingo dugu, lasai, hemendiken aste batzutara, hori ondo adostuko dugu, etorri, bizitzatzen duan kontatu, diskoaren salmentatzen duan kontatu, eta nahikoa, eta, bale, nik uste nuen gitarra eraman bar genuela, hanen egunon eta ongi etorri, eta eskerrik asko oeari muzin egin eta gurera hurbiltzeagatik. Egunon. Ui, Markelen mikoregi behar dut, bai, egunon? Iepa gaixo, bai, egunon. Bueno, esan dugunetik ez ere ez da gezurra, behintzat bigarren zatianik bai ez da dezaket, Alexek gaur gehiago lo egin duela zuek bai ez da dezakezue. Bueno, gehiago igual ez. Pixka polikiago... Igual berando gozatu zen, era. Hemen agian informazio gehiagia daukagu,
Badaukagu Danimarkan lagun pare bat, eta Julen eta biok turraren kontakizunetan behar izaten dugu tarteka ziklista daniar edo nordikoen izenak nola esaten diren. Harengana jo dugu disko honen izena nolakoa den aztertzeko, nola oskatu behar duteko, eta pentsa, zalantzak izan dira. Lehenengo versioan Open Circle izan da, baina ondoren autozuzenketa bat egon da, eta ez, Open Circle. Eta hortxe gabiltza, zuen lan berriaren izena nola esan behar dugun asmanean? Guk ez dugu gaizki esaten dugu, irentxi, euskal irensketa bat iten dugu, eta... Aben Circle. Aben Circle. Bueno, gu saiatu egin gara bintzat. Esan da bezala, lan berria aurkezten ari dira Nogendarrak, vinilo zoragarri bat diseinu ezin ederragoa duena, kantu ederrez josia, eta esango nuke, eta entrevista honetan sakontasunetan sartuko ezkaren arren zertxo bai sartu beharko dugu, kantu zoragarriak izateaz gain, kantuetan estetika ezberdinak ere baliatu dituzuela, badagoela oso Nogen betikotik, badagoela nolabait, berrikuntzara bideratutako edo beste soinu batetarako apostu egiten duen Nogen batetik eta denak tokia hartzen duela Aben Circle honen barruan ane. Bai, nik uste hoi dela pixkat funtsa bezala. Nogenek hor jarraitzen dula, zuk entzuten duzu diskoa eta esaten duzu. Bueno, Nogen identifikatzen duzu, baino soinu desberdinekin, ez? Nogen, rockeroago bat, Nogen gamberroago bat, Nogen lasaiago bat, betiko Nogen, sabez? Pixkat Nogenen aurpegi desberdinak eta bueno, lanketa bat indegu hor, nik uste. Eta lanketa horretan, ez da egin Markel badago, ekoizle, estudio, esku asko tartean, eta uste dut horre aritu zaretela, ez soinu ezberdinen bila, jende ezberdinarekin lanean, eta lortu duzuela nolabait, homogeneidade delako horretan, disko oso batean, esparru ezberdinetan egotea lortu duzuela, ez? Bai, lehenengo aldia da, egin duguna lan ekoizle externo figura horrekin, orain arte gu izan gara ekoizle eta, bueno, ondo juntzegu, gustatu zegu eta guzti hori. Baina sartzea figura bat, zure abestiak reinterpretatuko dituena eta inguduna beste perspektiba batetik ikusi, oso aberasgarria izan da. Eta gainera izan da zerbait oso organikoa eta oso komodo, bera. Organikoa da sonidoa, momentu batzuetan, organiko izan da prozesua, baita sonido ere, baina momentu batzuetan entzuleak topatuko du lan honetan, ez? Nogenen akaso inoiz entzun ez dituen sonidoak ere bai, organikotasun horretik urruntzen direnak, ahots tratamenduak, bateria prozesatuak, horruntzere egin duzue bidaitxoane. Bai, egi esan, hori, esploratu gabeko mundu horietan sartu geha pixkat, soinu elektronikoago batzuk ere sartu ditu, eta gero lanketa asko indeue bai, ahots, zuk esaten duzun tratamendu horretan, ez? Intentzioa asko landu deu, eta nik uste dut ahotsak abesti bakoitzen hartzen dola forma bat, eta hartzen dola itxura desberdin bat, eta hori oso ondo dago baita ere, abesti bakoitzak bere historioa kontatzen du, eta ondo dago. Betxeta mamuek, beti uzten haute oearen oinetan itzalak hartu berriro argi. Itzalak hartu du berriro argia, aipatu duzu abesti bakoitzak badula bere historioa, aipatu duzu ere badagoela ganberrotik, baina badago arima urratutik ere, badago goxotasun nostalgikotik, denerako lekua topatu duzuen lan honetan, nahi duzuen entzun. Bai, ezakit, dago, nire ustez, sentimentuz betetako abestia dira, eta badago ahotsean bereziki iruditzen zait, aneen aldetik, intenzionalidade bat eta aldaera bat abesti guztietan zehar bere lekua eta bere intentzioa eman diogula abesti bakoitzari. Orduan nabaritzen da aurreko diskoekiko nire ustez, bai, instrumentu guztiak daudela zainduta, baina batez ere ahotsak daukala intentzioan lan pilo bat. Lana sakontasunean esan da bezala aztertuko dugu gure Tolosako laborategira elkarraiz eta akustiko hori egitera horbiltzen zen. Orduan bai, Alex Irazustan nahi baduzu gitarra eramabarko duzu, edo adostuko duzu ze instrumenturekin egiten duzuen hori. Baina Durangon gara, Durangoko azokan egun batzuk igaro dira, aurrekoan topatu genizuen, sofa bat kalean jarrita, topatu zaituztegu jendearekin argazkiek egiten, Durango birrasmatzen ari den taldeare bada, Nogen nolabait, zemuzkoa izaten ari da ortengo edizioa bane.
Ba, egia esan, sortu dugu hor gure etxetxo bat, ez da gure estanda bakarrik etxetxoa sortu dugu, eta zuk esan bezala sofa hori bueltaka dabil beti alde batetik bestea zikin-zikine dago, eta historio pilo bat gordetzen nahi da baina sofa hori. Eta, bueno, guretzako ja hau 3. egune, ez? Azokako 3. egune, intensoa, baina oso politxe, jendea gerturatzen nahi da maitasun pilo batekin, gaina mostradore gabeko stand horretan, bueno, gertutasunare bai pixkat gehiago aigia lortzen, eta jo, egizan oso esperientzia politxe. David Ruizekin izan zarete, abendua kantu honetan, izan dira bestelako kolaborazioarek ere, aipatu ditugu Ekoizle eta bestelakoak, Peio Armendariz, Maleta kantuan, baina muinean oso nogen da diskoa, eta ikusten ditugu hemen Durangoko azokan, oso goxo. Uste dut, Markel, momentu horretan ere bazaudetela, lan berri batek beti ematen du goxotasuna, eta goxotasun hori nolabait gozatzen ariko bazinate bezala edo. Egia esan, izaten ari da ospakizun bat guretzako. Bueno, barkatu hotxa oso guratuta daukala. Gauza, izaten ari da ospakizun bat guretzako, ahots horrekin esatea da redundantzia bat. Garbi dago, ospakizuna badagoela. Eta, jo, injustoa, gu nahiko goiz junginelako etxea, atzo? Akaso horregatik. Gauza, ba hori, musika oso fuerte dago Durangon, eta orduan, garraxi oiun behar da. Egia da, hala da. Bueno, agurtu aurretik gauza esan behar dizuet, nik bada ezpada, lehengoan hitzartutako harmonikan erekin daukat. Espero zaitu, Momentazo, Zorrotan da itzordua. Gaur txaldean ez dugu harendik itzordu jarri, baina... Lasai, hemen digiliko naiz. Gaur agian, pea txiki, bueno, pea. Zerbait ingo dugu. Bueno, harmonikak akaso ez du behar, lasai. Bueno, ateako da gainetik, baina bestentzako ondo da. Goizeko 11:26 minutu, lasai egon gineatek izketan, baina gonbidatu mordua daukagu gaur, tartetxo bat nahi genien laptu nogendarrai gurekin aritzeko, aurkezten ari diren, nik, danieraz esango dut, ez? Oben zirkela aurkezteko, eta esan da bezala gonbidapena luzatuta dago, itzordua jarriko dugu, eta goxo eta luze hartuko dugu kafea, bigarren kafearen laborategian. Oso ondo, mila esker. Mila esker bioi, eta atxaldean ikusiko dugu elkar, eta kaso gauean ere bai. Hori da. Diote gaur dela parranda eguna Durangon. Konfirma ezakezu hori? Nik untzako esan diate bihar. Bihar? Bai. Hemen... Akaso baten batentzat atzo ere? Izan note zen edo... Atzo ere baten batentzat izan zen. Hori bai estatu behar dugu, baina... Aukeratu egin behar dugu? Bueno, gaur egin bada ezpada, eta bihar berriro, ados. Hori da. Ondo pasa, errate. Berdin. Lurra bustira euririk egin gabe, azkar egin noa eta azkarrago joan nahi de, beti izango dago hori, Nogen taldearen orain kantuarekin egingo ditugu urrengo artista gehiago, sortzaile gehiago gurera hurbiltzen ari direnak, eta pozez hartzen ditugu egia esan guztiak, hau da Durango, hau da fantasia. Horrelako da, landakon gertatzen dena. Bingo! Zara bingo? Bingo da beste behin gertatu dela, Nogendarrekin gertatu dena. Zer gertatu zaio Alixi? Logratu dela. Bai? Zer gertatu da Silitiarekin? Zergatik dago Silitiar bakarra gure alboan. Ja, ni ari nintzen pentsatzen, hemen zerbait gertatzen ari da, baina enekien ziur bi Silitiarrak etortzeko ziren edo ez. Beraz, oain Sili edo tia gabe, horotzi barko ditugu. Sili. Egunon, ondo? Egunon, bai, oso ondo, ni fresko. Fresko? Zer gertatu zaio Silitiarrei? Ba, nik ez dait, nik eratu naz nire launaz, da nire launak plantata itxin hau. Osea, traizio itzala. Baina idatzi dizu, abixatu dizu, edo ez duzu bere berririk. Berandu, bai, jazta. Bale, bakigu behintzat, bale, ondo dagoela. Bale, listo. Primeran dago, bale. Bale, lasai zuere primeran egongo zerela, hemen oso lantalde jatorra gara, eta gustura egongo gara. Bai, eta lehenengo galdera egin behar dizugu, ezartzen hasi aurretik, zen Nogendarrekin egitea ahaztu zaigu. Bai. Egunero sortzaile guzti egin nahi dugu galdera bat, eta gero ahaztu egiten zaigu. Kuanto cobras? Izan ziteken, edo zema saldu duzu dagoeneko, hori ere izan ziteken. Edo zema taliz egin duzu larrutan Durangoko azokak ateak zabaldu zituenetik. Ojo, zema talizin.
Baina, galdera asko zintzoago eta erresagoa da, eta da, zein da Durangoko azokaren inguruan duzun lehen oroitzapena edo bizitza? Bitu, eskolatik, autobus baten etorri egin, Lekitxotik, da neure lehenengoko diskua erosina bana, fizikoki, esne beltzen disku izan zen, lehengoko diskua. Da hori xeukat lehengoko oroitzapena. Da hortik aurrera urtero, a repetir, bai. Ze polilla, eta guain esne beltzak agur esango du. Ja, Begira, full circle. Aben circle. Aben circle, full circle. Bueno, Ibai, hasiko gara pixkanaka zuen azken lana, Durango Azokara ekarri duzuen 3 ate hau aletzen. Ez dakit, zuek definitzeko esan liteke atxedenik hartzen ez duten bi garun zaretela? Onarte bai. Onarte bai. Atxeden barik ibili gara. Orain norbait atxeden hartzen ari delako. Ez da erresa. Baina, justu hauntxe, ongoixe askan etapan hori desidu apur bate relajatia. Temporatxu hartzia da zer freskotasun gehiago azetxia. Bueno, para barik ibili gara. Hemen daramagun gure eromen honetan, akaso entzulea oraindik dabil asmatu nahian, norekin ari garen hizketan, hori ere gerta daiteke. Baina entzuten ari zaretena zer den akaso badakizue? Hemen gure lankide Iker Gurrutxagak esan zigun bere kanturik favoritoen hau zela diskoan, ez abiatu dugu 3 ate EP honen iparren kantuarekin, entrevista hau, Silitia taldearekin egon behar genuen gaur. Horre suposatzen zuen, nolabait hor behar genituela, Silikato eta Barrutia, baina, Xabier ez dago gurekin eta Ibai Silikatorekin ari gara gaurko entrevista hau aurrera eramaten. Baina fresko ikusten dugu Julen, nik uste nahikoa eta sobera ikusten dela bera entrevista aurrera ateratzeko, Zalantzari gabe, lasai dago. Orduan, Ibai, esan genezake disko luze bat egitea izan dela, pausa bat hartzeko arrazoi bat, bestela etzinitela geratu eta zerbait luzea egin, EP6 abestiko luze diskoa, eta guazen gauza lasai hartzera. Horixe. Baina igual ez bakarrik epia, baizik eta atzetik, aurretik etorriak guztia. Prozesu guztia. Bai. Ze, horixe, entre kontzertu da kantuk sortu, da kontzertu da kantu sortu, azkarin bola bat egin da. Osa, parabarik urte, nota etxen da. Baina, karo, horixe, ongo gehiago asko, gauza barria sortzeko. Eta nola definituko zenuke? Bai diskoa bera eta bai diskoaren sormen prozesua. Nola laburtuko zenuke? Azikeran soramen bat, ze izan zen apur bat prisaka enbigendun gauza bat, ze denpora aldetik eta, baina azkanin elegante urte zen produktu bat mugan, ikusten dugu. Orduan, posi geratu egin. Hau satisfetxo eratzen zainin. Ez, igual, buruko min gitxiaz. Ondo, oso gustora. Oso gustora. Entzulea jabetuko zen honezkero, entzuten ari garen kantuetan, estilo batean etiketatzea, badakigu musikariei etzaizuela estiloekin eta hor etiketa kontu hori eta gustatzen, esango genuke musikaren espektro zabal horretako alik eta eremurik zabalena barneratzen biltzen saiatzen zaretela? Bai. Guke ja hori aprobetxatu, hori etxen daula. Funky elektro euskal rock. Osake, dana hartzen dugu berro baten, da listo. Palante, funky elektro euskal rock etxeu. Hor sartzen den guztia? Bai. Barrura? Bueno, Ibai, diskonetan, okerrez pagaude, Jon Agirrezabalaga ekoizlearekin jardun duzue. Zer eman dizue? Material asko. Zerreik daukon,
daukazen sintetizadore eta material guztiak, eskizitos. Da emon gaitxu, igual profesionaltasun puntua, igual falta jakune horixe dastatzia, beraz ez da el tigre, gauza gogorra. Beraz balio izan dizue hor ikerketa lana egiteko, esplorazio sakonak egiteko, eta akaso bada hori zuen, lehen esan dugu ez, etengabe, gelditu gabe, eta bada hori, etengabe berritu, ikertu, baduzue hori ez da? Hori da, igual filtro gitxiaz, nuke filtro gitxi erabiltzen duz, ordune ikerketia beti do barnean, beti ataratu duzu zer. Baina horixe, igual joneaz lanian ibiltziak horin gaitxu, asenta da gauzak apurra gaitxu analiza. Eta errez lortzen da hori, lehen esan duzuzek etengabe, kontzertuak kanto sortu da, ekoizle batekin jarri, Jonekin jarri, eta goazen hau horrela egite da, ritmoa geiste hori erraza izan da, Jonek momentu batzutan esan behar izan duzu, mutilak, lasai. Bai, igual bai, igual Jonek pinin birtxan gaitxu zen limite batzuk, esaten, lasai, hau urtengo dago, oza, ez da berpresiarik, bakitxu. Bai, gustora, oso gustora. Hala ere, bada, nolabait, ez da egite, heldutasun sentsazio edo heldutasunaren zerbait ekoizle baten eskutan alako konfiantza hartu. Batzen zen honez, profesionalizaziora edo behintzat kanpo begira da horretan norbaitengan proiektua ustea, ez? Eta askotan horrek bertigo pixka bat ematen du, ez da egite heldutasunetik bizi duzuen edo behintzat aipatu duzulen ere ez, batxara puntu bat lan hau egiteko, kaso horrekin batera ere baute datorren. Bai, alda izan. Horixe, beti auki du ikaria, freskotasuna galtziko ere, ez da? Bai, geure bizion energia beste hirugarren bateaz apurtzia do. Baina, keba, para nada, osean, beti laguntzen dago. Kanpoko begiradak, laguntzak, bai, asko aportatzen du. Bakea, zasea, trakean pasea. Bueno, Ibai, eta gaur iluntzean, 8:20 okerrez pagode, hautsenean hariko zarete. Zer eskainiko duzu, zer ikusi ahal izango dugu? Nahi dugu eskaini epia, da mogimentu asko. Osa, espero gentia gogotxu biltzia da ritmuaz. Igual kaina batzukin edo. Hori da, gaur baldin bada, parranda egun da gaur baldin bada. Hori ze, parranda eguna, 8:20 ja gaur izango da nolabait ere. Gaur edo bihar? Biak egin gaur eta gero bihar ikusiko duzu. A ber, Goiuri, gauza bat dago esan molde bat bi zentzutan erabili behar dana bizitzan. Dala? Bat da, parrandari buruz, ez utzi biharko gaur egin dezakezuna. Eta ikasteari buruz alderantziz, ez egin gaur bihar egin dezakezuna. Bale, orduan gaur parranda. Gaur da lehenengo bertsioa beti. Ondo aplikatena ban hori. Bai, ez da? Ikasketena bai. 8:20 aitzakia gutxi izango dira gaur, dagoeneko ordurako barkatu denek izango du estanda itxita, zalantza bakarra, oraintxe baieztatzeko dagoen gauza bakarra da, garagardoa izango duguna, ala ez, zehatzu etzegoen, eta Julenek eta biok disgustu hartu genuen. Euskal Herrian euskarazeko txosnan kanpoan, hortik. Bale, basoa gorden ituen atzo Julen. Bitu. Ez da gauza txarra, Ondo jakitxea. Iker Gurutxaga lankidea barre egiten du. Bai, aipatu dugu, txori bat hiru ate Iker Gurutxaga lankidearen kantu gustokoena dela lan honetan, eta horrekin agurtuko ditu silikatotarrak, nolabait esango dugu Ibai, agurtuko dugula beste erdi hori, naiz eta gaur kale egin digun. Merezi dago. Besarka atemendik eta gaurko boloa ondo joan dadila, beraren txate. Bai, bera fresko gongo da, bintzat. Bai, lo gehiago egin da, ezta? Hombre, kare. Bai, silikato, arratsaldera arte, garagardo hartuta hortxe izango gara, zuekin izarri pixka botatzen, eta ondo joan dadila, eta gero parrandak behar badu izan dadila, ez badu behar, bestakit, izan dadila ere. Horixe. Zaindu, eskerrik asko. Eskerrik asko ekipa. Bájate, motivate, ararte balakatzen, bakoitzen 11 noche, sama bisarakate, da mutil badaramate, badaramate, ireki artea maitea, nasu bitartean, txori bat zara, zurekin ordea, iria data, nasu bitartean,
Goizeko 11:49 minutu, azken txampan murgiltzen ari gara, azken txampan murgilduta bagaude dagoneko, Goiuri, eguzkia berriro kartek ateratzen ari da, salmentetan jendea zoriontsu, eta guk azken txampa honetan gure hurrengo gonbidatua aurkeztu beharra. Bai, ze azkeneko minutuak ditugu irratian, horrela goaz, azkar, beraz, bagoaz. Ruperrek zaindu maite duzun hori abesten zuen. Zaindu maite duzuna, agian Euskaldunok gehien errepikatu dugun esaldia. Hamarkada batzuk beranduago bizio taldeak honako esaten zuen. Nola arrainek itsaso zabala, nola umeek amaren magala, maitatu zaintzen zaituen hori. Txiribuelta ederra, maitatzen duzuna zaindu bai, hori aspaldi ikasi genuen, baina zaintzen gaituena maitatzea hori beste kontua da. Halako segurtasunak eduki, baina Baina hasiera horretik, zer da zaintzea? Galdera horri erantzuna ematen saiatu da Felix Arrieta Frutos, duela hilabete batzuk argitaratutako Zaintzaren Ariak liburuan. Horrela, Josi eta Josi, oial berri baterako bidea ehuntzeko. Tartean, galdera asko, eta kontzeptu gehiago. Bekotasuna, afektibitatea, ongizate emozionala, lan erreproduktiboak, hauskortasuna, asistentzialismoa, eta erdigunean, 83 urteko emakume bat, Koro. Koro bera da, baina koro izan zaitezkezu eta koro izango gara gu. nekezadan, obenuela hautatzia. Eta liburuaz hitz egiteko Felix gonbidatu dugu gurera. Egunon, Felix? Egunon, Goiuri. Zer moduz? Oso ondo. Ondo, gustora Durangon? Ba oso gustora, goizetik etorri gera, aurkezpentxo bat egin dugu eta hementxe egunaz disfrutatzen. Gauera arte egongo zara? Ba, ziur aski bai, ez dakit gauera arte, baina iluntzera arte behintzat bai. Iluntzera arte bai. Esan dugu galdera bera egingo geniela gonbidatu guztia eta zuri ere egin behar dizugu, dela zein den Durangoko azokarekin duzun lehenengo oroitzapena? Ba, zaila, nik uste nerabezaroan etorri nintzela behin lagunekin kotxe partekatu batean, eta orduan ikustera bakarrik etorri ginen, diru gutxi geneukan, eta ikustera etorri ginen. Eta gero ja hurrengo aldean gazte kontseilukoekin etorri ginen, eta bueno, hortik aurrera ja konsumitzera, bueno, bota genuen gure burua. Aipatu dut, liburuan kontzeptu asko agertzen direla, galderako baita, erantzunak ere bai, baina kontzeptu horien artean bat potoloena iruditu zaidanan niri, eta barkatuko didazu intimo egia bada galdera, baina kontzeptu guztien artean aita. Hori potoloena agian, eta berari eskainia liburua, eta agian beretik hasita bide hau. Bai, aita galdu nuen orain dela 2 urte, eta niretzako aitak suposatzen zituen gauza asko dauzka liburuak. Aita izan zen niretzako euskera, nik aitarekin ikasi nuen euskeraz, aitarekin egiten nuen euskeraz, eta argi neukan, noizbait liburu bat euskeraz idazten banuen, eta hau da lehena, aitari zor niola, aitari zor diodalako hori. Eta, hitz egiterakoan egia da ez dudala bereziki gaixoen ondoan egiten dugun zaintzaz hitz egiten, baina aitarekin igarotako azkeneko une horiek ere oso gogoan, eta beraz ezin nuen beste modu batetara liburua hasi. Eta bai, intimoa da, baina feminismoak zerbait erakutsi balin badigu, Goiuri da intimoa politikoa dela. Eta zaintzaren afera hori adieraztera dator, ezta? Orain dela astebete ikusi genuen, pandemia aurretik feminismoak dagoeneko aldarri hori egiten zuen, eta pandemia ondoren oraindik argiago gelditu da, intimoa politikoa dela, pribatua politikara ekarri behar degula, eta beraz zaintzaren afera hori, eztabaida hori plaza publikoan egon badagoela, eta oraindik indar gehiagorekin egon beharko lukeela. Hori zen ere bigarren galdera, ze liburua irakurtzen duenak hasieratik edo hori iruditu zait niri behintzat nabarituko du badela feminismoari aitortza moduko bat, ezta? Hala da, nik ez nuke nahi inoren esparrutan sartu,
Ez da hori nire helburua da politika publikoen beste sistema bat aldarrikatzea, baino aitortuz feminismoak egiten ari den, eta ziur naiz egingo duen bidea. Eta zaintzaren arloan hori aldarrikatu egin behar da, eta aitortu egin behar da, eta nik uste liburua hortik hasten dela. Zaintza sistemaren goitik beherako eraldaketa bat proposatzen duzu. Horrelako eraldaketak proposatzen dituzte baita ere klima aldaketa adituek, baino abisatzen digute, gai horretan behintzat berandu egia dela. Ja zaila dela buelta ematea larrialdi klimatikoari, zaintzaren auzian berandu egi da? Nik uste ez, beranduegi izan daiteke pertsona askorentzako, beranduegi izan daiteke orain arte zaintzaz arduratu diren emakume askorentzako, egia da, beranduegi da, baina uste dut ez gaudela momentu txarrean eraldaketa hauek egiteko. Ni oso baikorra izaten naiz orokorrean, agian baikorregia, baina esango nuke momentua ez dela txarra. Momentua ez dela txarra kontzientzia sozial bat badaukagulako, momentua ez dela txarra gure erakunde publikoek kontzientzia hartua daukatelako, eta momentua ez dela txarra, besteak beste, erkidegoan hauteskundeak izango ditugulako hemendik gutxira, eta horrek ere baimenduko digulako segurazki beste aldagai batzuk pertza honetara sartzea, ezta? Eta uste dute horrek ere momentua aprobetxatzera eraman gaitzakela. Hirutasun santua aipatzen duzu liburuan, Jaurlaritza, Aldundiak eta udalak hor, ezta? Lan asko. Nik aurreko liburu batean artxipelagoaz izan dut, hemen Durangon orain ere badago salgai podcast bat oinarri duen komiki bat, ezta? Nik artxipelagoaz hitz egiterakoan gure erkidego barruan dauzkagun erakunde sistemetaz eta lurraldetasuna oinarri duen gizarte zerbitzuen sistema jarri dut auzian, ez? Zaintza erdigunean izan beharko lukeen, baina ez daukan gizarte zerbitzuen sistema bat. Eta beraz, eraldaketak nonbaitetik hasi barbalin badu, horren berraldaketa batetatik hasi beharko lukeela uste dut, eta hor eman beharko genituzke lehengo pausoak, benetan familian gertatu behar duen, baino familiak oraindik aukeratzeko eskubiderik ez daukan zaintza logika baten inguruan. Aipatzen duzu liburuan bi etapa desberdinez, aipatzen dituzu pandemia aurreko urteak eta pandemia osteko urteak. Haian horixe da irakasgai garrantzitsuenetako batez, aprobetxatu behar dugula pandemiak eragin dizkigun hausnarketa horien bultzada. Bai, nik uste nagusiki pandemiak mahai gainean jarri duela denok izan gaitezkela gure bizitzaren momentu batean zein bestean zaurgarri. Denok elkarrekikotasun harremanetan bizi gerala, eta hori ezinbestekoa da. Eta era berean pandemiak agerian jarri ditu osasun publikoaren balioa eta zaintzaren balioa. Eta beraz, bultzada hori, zuk esan duzun bezala, aprobetxatu beharrean gaude, eta ikusi beharrean gaude benetan hemendik zeratera daitekeen. Eta nik uste dut benetan gure gizartea kontzientzia horretan dagoela, eta esango nuke gure erakunde sistema eta gure politikariak ere kontzientzia horretan badaudela. Alderdi batekoak zein bestekoak izan, eta uste dut hori Euskal Herrian orokorrean daukagun indargunetariko badala. Asko aldatu da Felix Arrieta pandemiaren aurretik eta pandemiaren ostean? Bai, nik beti eukidet kontzientzia gai hauekiko, baino pandemiak niri ere erakutsi dit beste askori bezala, etxean sartuta egotea zer dan, besteekiko beharra izatea zer dan, eta benetan harremanei balio ematea zer dan, ez? Eta pertsonekin ez egoteak zer suposatzen duen, beraz, elkarrekikotasun horrekiko azpimarratzea, bai. Liburuaz, zaintzaz ari gara orokorrean, baina liburua da hitzakia zaintzaren ariak duela hilabete batzuk argitaratutakoa, eta azken galdera gisa galdetu nahiko nuke zer moduzko harrera izan duen, eta zer moduzko sentsazioa izan duzuntzuk. Nuke harrera ona izan duela, orokorrean jasotzen ari naizen iritziak positiboa dira, behintzat irakurri daitekeela, irakurtzen den horrek eztabaida sortzen duela, esparru ezberdinetan eta askotariko esparruetan, eta uste hori itxaropenerako zentzua dela, eta ni behintzat pozik nago helburua hori zalako. Ados egon edo ez, behintzat eztabaida
sor dezan, ez? Disfrutatu Felix azokaz, eman hueltexka bat eta kaso egin zure ikasle asko daudelako hemen, edo gaudelako. Hori entzun dut, nik baten bati esan diot, agian klaseko afari bat egin dezakezuela. Hemen zaudeten guztiok, Goiuri. Goiuri, hau da momentua esateko Felixi nahi badu klaseko afari hortara batu daitekeela. Badaki. Ez da oso garbi geratu. Hori ere bada zaintza. Hori ere bada zaintza. Mila esker Felix Arrieta. Eskerrik asko. Eta entzuleak agurtuko ditugu, azken segundotan gara, Julen Goikoetxebarri gozo bihar eguerdiko 12:00 ordubietara egongo gara hemen Durango azokan, ezta? Aprobetxatu eta egin parranda. Goiuri Zizarrendia bihar arte. Parranda. Eta entzule zuek ere, parranda egin nahi baduzue, bagoaz, izan ondo, aio! Keep calm and bigarren kafea.